Gabon guztioi eta bihotzez eskerrik asko Eusko Alderdi Jeltzalearen deialdiari erantzun diozuelako. Ekitaldi oso berezia izango da gaurkoa. Udal eta foru hauteskundeetarako kanpaina abiatzera goaz. Eta batera egingo dugu. Guztiok aldi berean egingo dugu. Gasteiz, Donostia eta Bilbo, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa denak elkarrekin abiatuko dugu kanpaina hau. Gasteiztik hasi gara, baina beste hiriburuetara ere joko dugu berehala. 2 segundu besterik ez, ekitaldi hau nolakoa izango den azaltzeko. Bakoitza dagoen tokian noski, baina guztiok guztiona entzungo dugu. Hau da, Gasteizko hitzaldiak Donostian eta Bilbon entzun eta ikusiko dituzue, eta hemen Gasteizen ere Donostia eta Bilbokoak ikusiko ditugu. En definitiva, nos vamos a escuchar, nos vamos a ver todos y todas. Eso quiere decir también que vamos a aplaudir todos y todas. Y cuando astindu ikurriñak, todos vamos a sacar las ikurriñas, las vamos a lanzar al vuelo y vamos a disfrutar de esta fiesta. Bakoitza bere lurraldetik esan bezala, baina guztiak aldi berea. Gasteizen giroa pixkanaka berotzen, ikus dezagun nola dauden Bilbon. Alex Sevilla, Gabon. Alex, entzuten gaituzu. Kaixo guztioi Bilbotik, giro bai, hasiko gara hemen Bilbon dena prest dekogu, baina hemen giro euritsua dekogu egia esateko, baina eguraldiak ez gaitu izutuko eta gogotsu gaude Bizkaian ere etorkizunerako bidea jorratzen eta lantzen jarraitzeko. Tenemos un candidato a alcalde con experiencia, con una probada capacidad de gestión y una capacidad también de liderazgo innata pero también tenemos una candidata a diputada general, lo hemos visto durante las últimas semanas, que viene con muchísima fuerza, con muchísimas ganas, grandes ideas y una ilusión tremenda. Así que se anden con cuidado las y los del Tour, porque si nos ponemos a pedalear al ritmo que lo hacen Juan Mari y Elizabete, dejamos a todos los ciclistas atrás. Arrazoi duzu, Alex, arrazoi duzu, eta nolabait herri honen indarra erakustera etorri gara gaur. Etapaz etapa, indarrak neurtuz, baina beti aurrera eginez. Goazen Donostiara, Nekane Zeberio, Gabon, ze giro duzue Donostian? Gabon, Gabon denoi, hemen ere dena prest, zaparrada bota berri du, baino dena prest hemen hasiera emateko kanpaina honi. Adi ibili, gure hautagaiak ere ez direlako atzean geratzekoak, biak sasoi bete-betean daude. Gipuzkoan lehia gogorra izan daiteke, baina ziur gaude azken urteetan aldundiak egindako lan onak jasoko duela bere aitortza eta Eider Mendozak gidatuko duela lurraldea datozen 4 urteetan. Eta Donostian Eneko Goiak egunez egun hiria eraikitzen jarraitzeko proiektu sendoa ekarriko digu. Beraz, dena prest hemen Donostian, aurrera gure aldetik. Como podéis ver, este equipo se compone de muchísimas personas. Unos vamos cómodos en el pelotón, otros seguro que se quedan atrás, pero hay líderes que tiran y tiran sin cansarse, además, cada uno con su personalidad, con su estilo. Eso sí, todos a la orden de un mismo director de equipo. Gaur lehen hitzak bereak izango ditugu. Honenbestez, deitu egingo dugu datorrela atrilera, txalo handi batekin hartuko dugu Gasteizen eta Donostian eta Bilbon entzun eta ikusi ahal izango duzue Euskadi Buru Batzarreko presidentea. Zuekin guztiokin, Andoni Ortuzar. ¿Qué pasa, guapa? Gabon! Entzuten da? Bai, orain bai. Gabon Gasteiz, Gabon Donostia, Gabon Bilbo, eta besarkada estu bat Iruñean ere gure Geroa Baiko adiskideei. Kanpaina hasiera honetan hiru mezu argi transmititu nahi dut. Bata da, hauteskunde garrantzitsu hauetan aurkeztuko ditugun hautagaientzat. Bigarrena da, gure alderdikideentzat eta alderdizaleentzat. Eta hirugarrena, garrantzitsuena, euskal gizarte osoarentzat. Eta mezu hauek hiru palau hitzetan labur batuko nituzke nik. Konpromisoa, lana eta parte hartzea. Konpromisoa eskatzen diet hautagaiei, lana alderdikideei eta parte hartzea hiritar guztiei, gizarte osoari. Konpromisoa, lana eta parte hartzea. Primer mensaje. Primer mensaje claro y rotundo a quienes habéis dado el paso de ser candidatas y candidatos del Partido Nacionalista Vasco. La campaña es muy importante, pero lo es más el día siguiente y los días que vendrán. Vais a representar a nuestro partido en las instituciones, en los ayuntamientos, en las juntas generales, en las diputaciones y, sobre todo, vais a representar a la ciudadanía. Por eso os pedimos compromiso total y honestidad total. Compromiso total para hacerlo lo mejor posible y honestidad total para que vuestra gestión sea ética y políticamente impecable, inmaculada, 24/7, dedicación 24 horas, 7 días a la semana y cumplir la palabra dada, cumplir la palabra dada. Lo prometido se cumple, se escucha a la gente, se tiende la mano al resto de formaciones para llegar a acuerdos y se gobierna para todos con empatía. Modelo PNV. Modelo PNV. Segundo mensaje. Segundo mensaje, también claro y rotundo, a los alderdikides. Pero antes dirigirnos a la sociedad. Antes de los militantes a la sociedad. Hay que ir a votar. Hay que ir a votar. Quedarse en casa no soluciona ningún problema. Con todo respeto a los abstencionistas, pero la abstención solo favorece a los extremistas, porque ellos nunca se quedan en casa. Aceptamos que no todo lo hacemos bien, que igual merecemos algún tirón de orejas. Sabemos también que las cosas del día a día están por las nubes, la cesta de la compra, las hipotecas, pero no ir a votar no arregla eso. A quien castiga es al conjunto de la sociedad, porque las instituciones son más débiles, más desequilibradas, tienen menos margen de maniobra para hacer. Por eso os pedimos que vayáis a votar. Que vuestro voto sea exigente. No queremos un cheque en blanco. Podéis ser exigentes con nosotros. Y también os digo que el PNV va a saber escuchar vuestros mensajes. Que el PNV está con ganas, con ilusión, con ideas, que hemos preparado unos equipos muy buenos. Hemos hecho un esfuerzo por la incorporación de mujeres a la primera línea de responsabilidad. En nuestras candidaturas hay también muchos jóvenes, porque nadie mejor que ellos y ellas para diseñar el futuro. Merece la pena votar y merece la pena votar al PNV. Por eso os pedimos que el 28 de mayo se llenen las urnas con votos a favor del progreso, del bienestar, de la solidaridad. Votos para que las instituciones sigan dándonos servicios públicos de calidad, ayudas sociales, buen transporte, buenas carreteras, equipamientos deportivos. De todo eso van estas elecciones. Las elecciones no van de la política ni de los líos que hay en Madrid. Estas elecciones van de Gasteiz, de Araba, de Donostia, de Guipúzcoa, de Bilbao, de Vizcaya, va de Euskadi, va de vascos y vascas, de nosotros y nosotras. Por eso os pedimos que votéis sin miedo y sin pereza. Denok bozkatzera, denok parte hartzera, aurrera batera PNV-rekin, aurrera batera. Y ahora sí el mensaje a los alderdikides, a las alderdikides y alderdizales. Es hora de dar el do de pecho. Es hora de dar el do de pecho. Estamos ante 15 días cruciales, ante una campaña importantísima. Nuestro mayor enemigo no van a ser los otros partidos, sino la abstención. Por eso hay que recorrer casa a casa, barrio a barrio, pueblo a pueblo, pidiendo el voto. Con ilusión, con ganas, que la gente vea que el PNV está activo, que está cerca de ellos, que está cerca de ellas, que somos el partido de la gente, el partido de la calle. Por eso os pido trabajo sin descanso, sin desmayo, voto por correo, reparto de propaganda, papeletas, proselitismo en la familia, en la cuadrilla, en el trabajo, en todos los sitios. Hay que dar la pelea. Somos el PNV y con humildad, pero muy valientes, salimos a la calle a decir que los problemas que tiene Euskadi tienen una solución y esa solución se llama Partido Nacionalista Vasco. Partido Nacionalista Vasco. El partido de las soluciones, el partido para la solución en Gasteiz, en Araba, en Donostia, en Gipuzkoa, en Bilbao, en Bizkaia. Aurrera batera, Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Aupa zuek, biba zuek! Ze poza kanpaina hasiera hau indar honekin ikustea. Andoni nos acaba de dar el pistoletazo de salida, así que si os parece vamos a ir poco a poco avanzando y comenzando con cada una de las 6 etapas que tenemos por delante. Primera etapa, escuchar a un hombre que conoce perfectamente el territorio alavés. Ha conseguido que Álava sea un territorio que mira a Europa. Lleva ya 2 legislaturas trabajando a tope, pero parece que es incansable. Txalo handi bat, zuekin, Ramiro González. Alderdikideok, alderdizaleok, gabon guztioi. Maiatzaren 28ko hauteskundeetarako kanpaina hasi da. Hauteskunde hauetan asko dugu jokoan. Datorren maiatzaren 28an, Arabak bere etorkizuna izango du jokoan. Azken urteotan, lurraldea gidatzeko gai izan gara. Egonkortasun politikoa, elkarrizketa eta akordio urteak izan dira. Aberastasuna eta enplegua sortu dira. Egun, inoiz baino pertsona gehiagok egiten dute lan Araban. Kalitatezko gizarte zerbitzuak ditugu. Adineko pertsonentzako egoitzetan plaza gehiago sortu dira. Erabakitasunez, gure lurraldean energia berriztagarria sortzeko erronkari heldu diogu. Ezinbestekoa da planeta salbatzeko eta Arabako industriaren etorkizuna bermatzeko. Esa es la gestión del Partido Nacionalista Vasco. Seriedad, rigor, pero también ilusión y ambición. Hemos gestionado el presente. Hemos gestionado el presente, pero también hemos planificado el futuro. Se ha conseguido comprometer las inversiones industriales más importantes de la historia de Araba. Ahora hay que ejecutarlas. Es momento de ejecutarlas. Supondrán la garantía del futuro para décadas. Supondrán empleo y supondrán riqueza. Transformarán nuestra economía y la impulsarán. Data center, biociencias, Farmalab 4.0, industria aeroespacial, Mobility Lab, Centro de Fabricación Avanzada de la Automoción, Basquevolt, Ayara Industrial Lab, Polo de Robótica, Araba Talent, Araba Quantum. Esos son los frutos del trabajo de estos años y ese es el futuro de Araba. Álava es un territorio extraordinario. Álava es un territorio extraordinario. Con la gestión del Partido Nacionalista Vasco se ha convertido además en un territorio de oportunidades. En Álava, el Partido Nacionalista Vasco supone más empleo, más riqueza, mejores servicios públicos. Supone un futuro mejor para nuestros hijos y nuestras hijas. El Partido Nacionalista Vasco es la garantía del futuro de Álava. Tenemos la experiencia, la ambición y la ilusión de hacer avanzar Álava. Conocemos el territorio como nadie, conocemos Álava, creemos en Álava, nos mueve Álava. Y en Álava, para avanzar, Partido Nacionalista Vasco. Para crear empleo, Partido Nacionalista Vasco. Para mejorar nuestros servicios sociales, Partido Nacionalista Vasco. Para mejorar nuestro territorio, Partido Nacionalista Vasco. Vota Partido Nacionalista Vasco. Aurrera batera. Teníamos un gran diputado general y vamos a tener una grandísima diputada general. Una verdadera joya, una mujer que ha trabajado, una mujer que ha trabajado codo con codo durante los últimos años junto a Unai Rementería, pero estamos viendo que trae un estilo diferente, nuevas formas de hacer para un territorio que sigue confiando en la capacidad de liderazgo y gestión de Eusko Alderdi Jeltzalea, del Partido Nacionalista Vasco. Oso pozgarria da niretzat Bizkaiko hurrengo ahaldun nagusia aurkeztea. Zuekin, Elizabete Etxanobe! Onena sarie! Gabon, Gabon Gasteiz, Gabon Donostia. Aurrera, batera. Euskadiren etorkizunaren alde lanean jarraituko dugu. Gura berria hobetzeko. Aurrera doan herria da gurea. Pertsona guztiok elkarrekin aurrera egiten duguna. Inor atzean itxi barik. Hori da Eusko Alderdi Jeltzaletik hartzen dugun konpromisoa. Y lo hacemos presentándonos ante la ciudadanía con un programa lleno de propuestas, de proyectos que mejoran la calidad de vida. Un programa con tres grandes ejes: empleo, cuidados y buenos servicios públicos. Empleo de calidad, pensando especialmente en los jóvenes. El empleo con un sueldo digno es la mejor política social que podemos hacer. El cuidado de las personas, porque en Vizcaya ninguna persona que lo necesite se va a quedar sin atender. Y servicios públicos de calidad para todas las personas. El metro, Bizkaibus, nuestras playas, los museos, las carreteras seguras. Servicios públicos que construyen una sociedad con calidad de vida donde merece la pena vivir, invertir, trabajar y disfrutar. Eusko Alderdi Jeltzaleak zuzendutako aldundiak garrantzitsuak diezen gauzak zaintzen jarraituko dau. Enplegua sustatu, pertsonak zaindu eta guztiona dana erantzukizunez eta efizientziaz kudeatuko dugu. Eta horixe da, datorren maiatzaren 28an bozkatuko duguna. Y las encuestas no valen. Hay que llenar las urnas. Hay que llenar las urnas de votos para que los ayuntamientos y las diputaciones sigan siendo instituciones en las que se puede confiar, que se dedican a lo importante. Así que, lo dicho, el 28M a votar. A votar pensando en Vizcaya y pensando en Euskadi. ¡Gora Bizkaia! Oso indartsu ikusten zaituztegu, bai Araban, baita Bizkaian ere, eta halaxe dator indarrez, gogoz eta ilusioz beteta Gipuzkoako diputatu nagusitarako gure hautagaia ere. Gaitasuna sobera eta proposamenak ezin hobeak. Talde osoa gidatuko duen emakume aparta, gaztea eta aldi berean eskarmentu handikoa. Aldundia oso ondo ezagutzen du, 4 urtez buru belarri Markelen ondoan lan da lan aritu ondoren. Orain prest dago Gipuzkoari bultzada berri bat emateko. Aurrera, Eider Mendoza! Gabon Euskadi! Gabon Euskadi! Hemen Donostian sekulako euri jasa botatzen ari da, baina oso pozik gaude. Izan ere, guk gure herria maite dugu. Eusko Alderdi Jeltzaleko kideak gera eta harro gaude egindako ibilbideaz. Herri hau zailtasunak zailtasun aurrera bidean jarri degulako. Gure autogobernua defenditu, gure industria indartu, jendea zaindu dugu eta guzti hori bide demokratikoak beti zainduz eta bide demokratikoak beti jarraituz. Hori da gure marka eta hori da gure ibilbidea, horrek ematen digu sinesgarritasuna. Eta Gipuzkoara etorrita, Gipuzkoak oinarri sendoak ditu. Ekonomia indartsua, komunidade sendoa, pertsonak zaintzen dituen lurraldea. Eta badauzkagu zailtasunak oinarri sendo horiek eukita. Baina badaukagu gaitasuna arazoei konponbideak bilatu eta arazo horiei konponbideak emateko. Hori da gure marka ere, hori egiten dugu gertukoak geralako, partaidetza sustatzen degulako eta erabakiak hartzeko gaitasuna eta adorea daukagulako. Urtetan, hamarkadatan egin du lana alderdi honek, gure erakunde guztietan, alderdian, eta orain belaunaldi berri bati tokatu zaio lekuko hartzea eta ilusioz beteta gaude, sekulako indarrez ohore bat delako guretzat herri honen alde onena ematea, horrela egingo dugu. Noski izan ditugula akatsak, baina estrategikoa den horretan ez dugu hutsik egin. Ibilbide hau elkarrekin egingo dugu eta Gipuzkoa eta gure herria aurrera atera dugu orain arte egin dugun bezala. Beraz, importantea da 28an botoa ematea. Aurrera, batera. Entzun ditugu hiru lurraldetako foru hautagaiak eta udaletxetara igarotzeko unea da. Bilbotik hasiko gara, ez dakit aurkezpenik behar ote duen, guztiok ondo ezagutzen duzuelako, bera, eta Bilboren alde azken urte hauetan egin duen lan, Juan Marik hiri honekin duen konpromisoa ikaragarria da. Txalo handi, oso handi bat, Juan Mari Aburtorentzat. Aurrera Eneko, aurrera Beatriz, aurrera Donosti, aurrera Donosti, aurrera Gasteiz, aurrera Bilbo, aurrera batera. Alderdikideok, alderdizaleok, bilbotarrok, hiru mezu labur kanpaina hau hasteko. Quiero seguir siendo el alcalde de Bilbao, el alcalde de todos los barrios, el alcalde de todas las mujeres y de todos los hombres de Bilbao. El PNV presenta una gran candidatura para Bilbao, preparada, honesta y con las prioridades claras, muy claras, y con un programa completo y con muchos proyectos para seguir liderando el presente y el futuro de Bilbao. Bigarrena. Bigarren mezua. Egun hauetan jotake lan egiteko eskatu behar dizuet. Abstentzioaren aurka mobilizazioa, inor ez dadila etxean geratu. Gure programa azaldu behar dugu. Gure programaren aldeko atxikimenduak lortu behar ditugu izkina bazter guzti guztietan. Mobilizatu egiten bagara, mobilizatzen bagara, EAJren udaleko taldea indartsuagoa izango da. Eta Bilboren aldaketa lideratzen jarraituko dugu era horretan. Hoy empezamos con un objetivo claro esta campaña. Queremos tener la confianza de la ciudadanía para llevar adelante todos los proyectos para seguir mejorando Bilbao, para seguir mejorando la vida de bilbaínas y bilbaínos. Y lo queremos hacer juntos, de la mano, para que Bilbao avance mirando hacia el futuro. Bilbao, aurrera batera. Tenemos 3 semanas para conseguirlo. Herrikideok, alderdikideok, alderdizaleok, bilbotarrok, goazen, Bilbok merezi du. Gora Eusko Alderdi Jeltzalea, gora Bilbao! Bilbon bezala aski ezaguna da Donostiako alkatea ere, nork ez du ba ezagutzen Eneko Goia alkate eta alkategaia. 2 legealdi egin ditu Donostia Europako hiri aurreratuenen parean jartzeko. Berak dio Donostiarra dela gertatu zaion, Donostiarra izatea dela gertatu zaion gauzarik onena eta harrotasunez, baina harrokeriarik gabe zabalduko dituela hiri honen gaitasun eta indargune guztiak. Beraz, entzun dezagun Eneko Goia! Eskerrik asko. Gabon Donostia, Gabon Bilbo, Gabon Gasteiz, Gabon Euskadi. Arratsalde on guztioi eta eskerrik asko gaur hemen izateagatik. Euripean gaude, karpa baten azpian, Amarako auzoan, Easo plazan, eta honek gogorarazten dit, orain dela 4 urte ere, beste leku batean, Easo plazan, euripean egon ginala, karpa baten azpian. Atsegin dugu euria, eta beste leku batzuetan nik uste dut enbidiz begiratuko gintuzketela gaurko egunean. Eta horixe eskatu nahi dizuet gaur hemen. Zuek hurrengo egunetan lan egitea, datorren maiatzaren 28an boto zaparrada lortu dezagun, orain dela 4 urte bezala baita ere Donostian. Y os pido que nos ayudéis calle a calle, puerta a puerta, a convencer a los y las donostiarras para que el próximo 28 de mayo voten al Partido Nacionalista Vasco. Porque si no, la alternativa es volver atrás, volver al pasado, a recetas que ya conocemos en esta ciudad de sobra. Es lo que nos jugamos el próximo día 28 de mayo. Avanzar, mejorar o volver atrás, volver al pasado de parálisis y ciudad sin rumbo ni gobierno. Por eso cada voto cuenta. Que nadie se quede en casa. Fuera perezas o desidias. Y todos a elegir el futuro de esta ciudad. Eusko Alderdi Jeltzaleak eta nik alkategai bezala oso garbi daukagu zer nahi dugun, ze asmo dugun gure hiri honentzat. Bizitzeko, elkar bizitzeko, lan egiteko eta gozatzeko Europako hiririk onena izatea. Queremos lograr que Donostia sea la mejor ciudad de Europa para vivir, convivir, trabajar y disfrutar. Y el Partido Nacionalista Vasco tiene fuerza, tiene proyecto para conseguir este objetivo. Y en ese empeño nos vamos a dedicar y volcar los próximos 4 años. Y con vuestra ayuda, con la de los donostiarras y las donostiarras, estoy seguro de que conseguiremos construir la ciudad del futuro, una ciudad mejor para todos. Donostiarrak eta donostiarrak izateko zortea ez daukezuten euskaldunak. Goazen elkarrekin, aurrera, batera eta maiatzaren 28an irabaztera. Gora Donostia! Bilbon Juan Mari, Donostian Eneko esperientzia handiko gizonak eta Gasteizko alkategaia ere, esperientzia handikoa, baina akaso beste lan batzutan. Jaurlaritzan egin du bere azken etapa profesionala, han ikusi dugu emakume aparta dela, indartsua langilea, goitik behera arabarra eta gasteiztarra. Ondo daki, erronka aparta daukala aurrean, lehia gogorra izango dela Gasteizkoa, baina indartsu, oso indartsu dator. Txalo handi bat, Beatriz Artolazabalentzat. Aurrera batera Gasteiz, aurrera batera Bilbo eta aurrera batera Donostia. Gabon guztioi. Gaur elkarrekin gaude hurrengo hiri ahaldun nagusiak eta hurrengo hiru alkateak. Bai, berriro gu izango gara herri honen buru. Eta ez gaude bakarrik, maite gaituen jendearekin gaude. Hemen zaudeten guztiok gure taldea zarete. Estoy fuerte, estamos fuertes, tenemos energía, ilusión y muchas ganas de trabajar. Con vuestra ayuda y con nuestra fuerza, seré la primera alcaldesa de una capital vasca. Seré la primera alcaldesa de Gasteiz. Seré la primera alcaldesa de Euskadi. Hay dos maneras de hacer política. La del acuerdo para buscar soluciones y la de la confrontación. Este partido solo entiende la primera, diálogo, escucha y acuerdo. Votar al Partido Nacionalista Vasco es votar por el futuro de Gasteiz, es votar por sus barrios, por su economía, por sus empresas, pero sobre todo es votar por sus personas. Quiero una ciudad viva, moderna, solidaria y justa. Quiero una ciudad donde se respeten los derechos humanos, una ciudad donde nadie sea cuestionado ni insultado por reunirse con quien quiera. Tenemos un buen programa, tenemos ideas y tenemos el mejor equipo, el del Partido Nacionalista Vasco. Y ahora solo os pido una cosa, solo os pido una cosa, que es vuestra ayuda. Tenemos que contagiar a toda la ciudadanía, ilusionarla, emocionarla. Os necesito en la calle, trabajando, sin descanso, hablando con la gente. Os necesito a tope. Y este equipo y esta candidata no os va a fallar. Esta ciudad quiere proyectos y los tenemos. Esta ciudad quiere progreso y se lo ofrecemos. Esta ciudad quiere más calidad de vida y sabemos cómo conseguirlo. Denon artean lortuko dugu. Aurrera batera, aurrera Araba eta aurrera Gasteiz. Entzun ditugu honenbestez, udal eta foru hauteskunde hauetarako Eusko Alderdi Jeltzaleak aurkezten dituen hautagai guztiak. Ikusten duzue, talde oso handia gara, erakargarria, indartsua, esperientziaduna, ilusioz gainezka gaude, baina gainera lidergo oso argia dugu, norabidea sendo eta argi erakusten diguna. Txalo handi bat lehendakariarentzat, zuekin Iñigo Urkullu. Alderdikideok, alderdizaleok, jaun andreok guztiok, Gabon, Gabon Gasteiz, Gabon Araba, Gabon Bilbao, Gabon Bizkaia, Gabon Donostia, Gabon Gipuzkoa, Gabon Euskadi, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eta eskerrik asko gaur hautagai guztioi, Apartak zarete eta egunero erakusten ari zarete. Urte hauetan lezio bat ondo baino hobeto ikasi dugu. Ongizatea ez da betirako. Ez badugu zaintzen eta elikatzen, ez da betirako izango. Gure eskuetan dago. Denok dakigu Bilbo, Donostia, Gasteiz, Araba, Bizkaia, Gipuzkoako egungo egoera ez dugula beti denaik bizi izan. Urteetan egindako lanaren ondorioa da. Eskerrik asko Gorka, eskerrik asko Unai, eskerrik asko Markel. Hartzen ditugun erabakietan dago gakoa. 2 aste barru erabaki garrantzitsu bat hartu behar dugu. Argi izan, ez da gauza bera botoa ematea edo ez ematea. Ez da gauza bera batzuen edo besteen eredua. Ez da gauza bera batzuei edo besteei botoa emotea. Ez, ez da gauza bera. Votar el día 28 de mayo es vital. No es lo mismo votar que no votar. No es lo mismo un modelo que otro. No es lo mismo votar a un partido que a otro. No nos engañemos. Podemos creer que nuestro bienestar va a ser eterno, que nada va a cambiar, que en Euskadi vivimos bien para siempre. No, no es así. En Euskadi la calidad de vida la ganamos día a día. Todas y todos sabemos. Todas y todos sabemos, y debemos explicarlo una y otra vez, que la situación que gozamos en Bilbao, en Donostia, aquí en Gasteiz, Araba, en Vizcaya, en Guipúzcoa, no es de siempre, que es fruto de un trabajo de años compartido. En Euskadi hemos desarrollado un modelo eficaz, solvente, integrador, que funciona, modelo PNV. Trabajo en equipo, compromiso, colaboración, cooperación, modelo PNV, ayuntamientos, diputaciones forales y gobierno vasco trabajando por un mismo proyecto de país. Esto es autogobierno, garantizando la estabilidad, trabajando la misma estrategia, bajo el mismo paraguas, cumpliendo el programa, ofreciendo respuestas y resultados para todas y para todos. Esto es fundamental. Liderar las instituciones de manera conjunta, compartida, ha hecho que podamos avanzar. Hori da aurrera batera, hori da autogobernua. Nadie nos ha regalado nada. Nuestro progreso y bienestar no será para siempre si no lo cuidamos, si no lo alimentamos. Hay quien piensa que son unas elecciones con visión española. Hay quien piensa que todo está decidido. Se equivoca. Nos jugamos mucho en estas elecciones. Mucho. La baja participación da alas al populismo, a quienes plantean soluciones simplistas a problemas complejos. Eso no existe. Están siendo años muy difíciles, complicados. Seguimos gestionando la parte emocional derivada de la pandemia. Asistimos a una profusión de mensajes mirando a las elecciones generales españolas, como si lo importante para Euskadi fuera lo que ocurre en la meseta. No, no. Las decisiones importantes se toman aquí, en Euskadi, gracias a nuestro autogobierno. Nuestro modelo funciona. Coordinación interinstitucional, colaboración y cooperación social, Desarrollo del autogobierno y la competitividad de nuestro país. Una mirada al presente con las políticas sociales y al futuro de las y de los jóvenes. No lo olvidemos, nuestro progreso, nuestro bienestar no serán para siempre si no los cuidamos. No es lo mismo votar que no votar. No es lo mismo un modelo que otro. No es lo mismo votar a un partido que a otro. Aurrera egiten jarraitzeko zuen laguntza behar dugu, zuen babesa behar dugu. Boto guztiak Euskadiren alde, aurrera batera, boto guztiak Eusko Alderdi Jeltzalea, gora Eusko Alderdi Jeltzalea, gora Euskadi askatuta. Eskerrik asko lehendakariari. Vamos a ir acabando y lo vamos a hacer tal y como hemos empezado. Hemos ido quemando etapas, hemos escuchado a todos los candidatos, todas las candidatas, también al lehendakari. Sabemos que si nos ponemos a pedalear todos al mismo tiempo, podemos ganar y de calle. Pero para eso es imprescindible tener un gran director de equipo. Esan bezala, hasi bezala amaituko dugu txalo bero bat, Andoni Ortuzarrentzat. Gabon berriro, Gabon Donostia, Gabon Bilbo, Gabon Gasteiz. Bueno, Donostian euria egiten du, indartsu, gainera, Bilbon ere, hemen ez, hemen espero genuen, horregatik karpa jarri erabaki dugu, baina ez du egin. Euria zerutik dator, eta ez dago gure esku. Erortzen da edo ez, baina botuak bai. Botuak gure esku daude. Eta lortu ditzakegu, lortu ditzakegu. Beraz, esan bezala, hiru hitz, konpromisoa, lana eta parte hartzea, eta lortuko dugu, eroriko dira. Eroriko dira. Aurrera batera, eskatzen dizuetana da lan, lan da lan. Eta 28an, aberri eguna izango da berriro. Gora Euskadi askatuta! Beno, kanpaina hasiera hau nolabait irudikatzeko, bai Donostian, bai Bilbon, bai hemen Gasteizen, pulsadoreak dauzkagu, baina banan-banan egingo dugu. Eta iruditzen bazaizue Donostiatik hasiko gara. Hori bai, bai hemen, Donostian, Bilbon, publiko guztiaren laguntza beharko dugu atzera kontaketa egiteko. Goazen ba Donostiara, Nekane nahi duzunean. Prest, atzera zenbaketa hasiko dugu. Denok prest, lagundu iguzue, 3, 2, 1, aurrera! Primeran Donostia, abiatu da kanpaina Gipuzkoan, goazen Bilbora, aupa Bilbo, zuen txanda orain. Aupa Bilbotik hemen prest gaude ere, eta atzerako kontaketarekin hasiko gara, beraz zuen laguntza eskatuko dizuet. 3, 2, 1, aurrera batera! Eskerrik asko Bilbo, eutsi goiari han ere, eta orain gure txanda Gasteizen, beraz, atzera kontaketa. 3, 2, 1, aurrera! Aurrera egiteko, etorkizunera begiratu behar da. Bidea ezagutu behar da, jada egin duguna eta egiteko daukaguna. Aurrera egiteko, gogor ekin behar diogu lanari. Kalez kale, herriz herri, lurraldez lurralde, batera joatea da aurrera egiteko modu bakarra. Inork baino hobeto dakigu guk hori. Euskadi, aurrera batera. Bozkatu EAJ PNV. Aurrera egiteko, etorkizunera begiratu behar da. Bidea ezagutu behar da, jada egin duguna eta egiteko daukaguna. Aurrera egiteko gogor ekin behar diogu lanari. Kalez kale, herriz herri, lurraldez lurralde, batera joatea da aurrera egiteko modu bakarra. Inork baino hobeto dakigu guk hori. Euskadi, aurrera batera. Bozkatu EAJ PNV. Aurrera batera, eskerrik asko Donosti, eskerrik asko Bilbo, eta eskerrik asko zuei guztioi Gasteizen. Gabon pasa!